Eremu edo mailaketa oso bajuan aurkitu dezakegu euskara hutsean egiten den antzerkia, alegia aktore gutxi, espazio eszeniko oso murritza eta oso pixka bat txikia den antzerkia, ez? Esperimentaziorako leku gutxi eta batez ere trukaketak egiteko orduan edo koprodukzioak egiteko orduan beste herrialdetara mugitzeko edo jaialdietara, goi mailako jaialdietara joateko ez daukagu goi mailako antzerki bat. Euskarazko antzerkiak behar du bere lenguaje propioa sortu, ez? Urte hauetan erdararekiko menpekotasunarekin galdu dugun neurri batean euskeraren hizkuntza dramatiko edo teatral propio hori garatzeko aukera. Badago aukera bat gaur egungo hizkuntzarena, baina ez dago garatuta ez antzerkia bertsoan, ez antzerki klasikoaren aurrean, erronka horren aurrean hizkuntzaren erabilera, ez dago ahoskera propio bat, beti dago gaztelaniarekiko menpekotasun hori eta gaztelaniaren formara egokitzearen behar hori eguneroko funtzioak egiteko orduan, gaztelaniaz egiten den funtzioa eta ondoren euskeraz egiten denak behar duelako alako parekatasun hori eta beti ez duelako garatzen bere hizkuntza propioan euskal antzerkiak euskeraz. Baina bai uste dudana dela, eta aldarrikatzen dudana da, euskera hutsean garatutako konpainia estable edo hori ikertzeko eta hori garatzeko behar dugun aukera, ez? Aukera estable batzuk behar ditugu. Behar dugu espazio publikoak sare hori jasotzea, ez? Arriskuaren sarea. Arriskatzen dugunean nun jasoko gaitu edo nork jasoko gaitu? Herri bateko programatzaileak? Orain dagoena da, euskeraz egiten den euskal antzerki batzuk oso formato txikikoak eta badaukatena zirkuito bat, baina zabaldu egin behar da zirkuito hori batez ere eskaintza handiago batekin. Eta hor, bigarren erronka, aipatzen izun bezala, uste dut teknologien esku dagoela. Teknologien ikerketa ikusiz nola moldatu dezakeun euskeraz egiten den antzerkiak ez dezala euskara hutsean egin eta publiko guztiari luzatu. Hau da, erabili ditzazkegu itzultzaile automatikoak, erabili ditzazkegu itzulpen makinak edo beste bide batzuk esperimentatu behar dira. Agian, gure hizkuntzan mantendu behar dugu eta enpoderatu behar dugu gure hizkuntzan antzerki egiten, baina behar ditugu erramientak eta tresnak garatuak, testatuak, probatuak hori egin ahal izateko. Eta hori probatu eta dastatzeko eta testatu eta zabaltzeko behar duguna da plataforma, sare hori, esaten nuen, jasoko gaituen sare hori, nun egiten da. Hori konpainik ezin dute bere gain arrisku hori hartu. Eta hortan, naiz, esaten dut, etorkizunari begira hor dago lana. Ez naiz ezkorra, baina badakit zer egin behar den.